Boom! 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 Booktuber boom! Bueno, erronka atalari emango jou, hasiera. Eta horrek esan nahi du, erronkak datozela. Challenge, hashtag Ene. challenge. NN. Bai. Bueno, eta lehenengo erronka, aurten Instagram eta TikTok gehitu ditugunez Booktuber boomea, TikToken egingo dugu. Eta izango ez dute hori ikusteko, espektakulo hori ikusteko zortea. Bueno, mesedez, gogoratugu milenialak gehala, eta orduan TikTok pixkat urruti geratzen zegula, eta Bai. bueno, beraz, hemen pixka Saiatu bat, gara. bai, Bai. malgutasunakin aztertu gure bideoa. Eta bestela, zuek egin hobeto. Hori Bai. da, Ez da erronka zaila botatzea izango. izuegu zuei joain. Bai, zaila ez da, neskak. Ke ba. Ke ba. Ba, aurrera. Todo el mundo en patilla en la discoteca. Desacatado. Empatillado. Bueno, En fin, lotxa. bai. Bueno, ondo pasa Saiatu dugu. gera. Esan Saiatu gara gera. dakau, biziatu gehala pixka bat, eta igual beste erronkaren bat egingo dugu TikToken. Ondo pasa etnik, bideo egiten. Gara, zizu pasa ez du, komuna de generación Z. Lehenengo Osea, aldia zuk pasa zan, duzu? lehenengo aldia zan nik TikTokeko bideoa titetunla, Bai. Esan nahi dut, eta izan da, esperintzi bat. Eta etzen nuen egin ere ez pandemian ez... nik ere nuen lehenengo egin, itxialdi Mira, hortan edo... saiatu nintzen, deskargatu nun TikTok. Nik ere. Eta enun ulertu. Nik ere ez. Orduan, esarun, ezabatu, datu, espazioak entzen dit. Ez, orgaina Fuera. sentitzea zarra. Eta esatezu, nik ze behar daukat. Baina ez Porque Euskatzeko aplikazio bat Nik- egunero esaten ditela zarra zea, intza, zarra Baina zea. eske nik nahi una intzan, eri, me encantaba nola zan. Igual, esaldi batzuk, telebistako aurkezleak edo esandakoak, eta nik imitatu. Eta nik hortako jetxi nun TikTok, porque nik hori nahi nunin. Saiatu nintzen, Baina behin, eske hori ez da TikTok. eta ez dakit, nik ez, Muña. bai, Nikola ulertu nun TikTok, eta batean ikusi nun ez nekila nola iten zan hori, eta esan nun, sakabo. Delete, esan nun, delete. Eta Baten fuera. ikusten duen jendea Delete. errezetak egiten, eta horrela idigeste. Bai, eta nik esan nun, fuera, hori fuera, eta fuera juntzan. Bueno, ba, orain ingo dugu erronka tradizional bat. Eta Vale. da, ezagutzen ez da zuen entzat, dago programa bat Telecincon Mediaseten, orain eraman dute, Antena Querella. 3, uste dut, Kereia, gondor kereia bat. movida egon da, orduan Movidon. mesedez, enteratu zaitezte hontaz ere. Eta, ba, ingo dugu erronka tradizional bat, dala pasapalabran oinarritutakoa. Inspirazioa hartu da. Hori, Bai. inspirazioa, ez da kopia bat, da inspirazioa. Orduan, zabaldu mesez liburuak, Garazi eta Amalia, eta orain nik botako ditut galdera batzuk, eta, ba, bueno, erantzun beharko dezue, Ez da pultsagailua izango da, orduan, azkarren isten duna liburua, ba, erantzuten du, eta puntua zuentzat. Prest? Bai. Dale. Urduri baino prest. Vale, venga, zailak dira. Nork idatzi zuen pijama marradunaz jantzitako mutikoa? Nik lehengo indet John Boyne, ez da? John Boyne. Join boy. Zuzena. Apai, Amalia, Leandro. etzea azkar ibili, ze ikusten nahi naiz esku artean dakazula. Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. Egia da. Ba, pena. A ber, muturren aurrean- irakurri nuen. Bere garaian bidaltze zegutan Eskolan bai. Bai, baina aztu Ba, idazlea, oso ondo. askotan azten da. No, John Boyne, Amalia, horrengorako. Bueno. Baigarrena. Nor da Jose Irazu Garmendia? Hombre, Bernardo Atxaga. Asteasuko Bernardo. Herria eta dena jaiote. Follower altzea ba. Ba, pixkat. Fanzonen zaude. Ez que daba personaje ona, niri divertigarra iruditzen zait. Bai. Egia da, dago Instagramen egiten dizkiote meme de xente. Bai, Da ez dut pixkat, ikusi. bai, Euskal Herriko Mariano Rajoy. Memegarria da. Baino, modurik onenean, Bai, beti. Euskaldun ezagia. Vale, hirugarrena. Nola zuen izena gose jokoetako aurkezleak?
Ez dezu irakurri gose jokak eta Bai, indignatzen. nik irakurri dut, baina Ez memoria zehato hortan ez Bazauden dakatenik. Efie Trinket eta Kaesar, ez dakit zein. Kaesar, baina Kaesaren esplikatu, ez Kaesar zer da. Bai. behintzat. Kaesar da, porque askok irakurriko dute Caesar edo Cesar edo eta Cesar ez dago izenik Cesar. Osea, Cesar deitzen bazeate, engaño batean bizizeate, Ez porque que Kaesar kotxau batzuk iritsiko zate latina ikastera eta ikusiko zute bat. Laugarren DBH-en, igual zaudete latina aukeratu bali maezue, esango ezue, buah, bizitza osoa Cesar deitzen diate, Ta nire ez da, gurasoek ez da. Cesar deitzen diate, eta Kaesar naiz. Baina. Es que, bueno. A ver, venga, urrengoa. Harry Potterren bildumako lehen 3 tituluak. Venga, Nik bat esan. venga. Asmatu behar dugu. Sorginarria, bat, lehenengoa. Bat. Bestea? Bigarrena, Ez dakit. kamara sekreta, ez? Ez dizuet konfesatu gauza bat. Zer. Bakizuen nik Harry Potter pasadetela Switchen. Switch, Nintendo Switch! Ointxo gogoratu, Nintendo Switchen Harry Bat, Potter ez Switch. dauka. Legoren Harry Potterra pasadet nik. Ze? Nago super Ze? galduta. Zer? Osa, Lego, en plan, Switch. muñeko Lego Baina, Harry Potter Lego da Switchen. igual, bueno, Lego da The Boss. Eta orduan, Lego kartzen ditu copyright guztiak eta egite ditu bideojokoak horrekin. Eta egin du Switcherako Harry Potter, eta hemen Baina nik zaizea zu horrekin. Switcheko Harry Potter, ointxo goratu naiz, ez dakit zegatik, baina pasadet. Lehenengoa Dena? 100 eta bigarrena 180. Ba, ikustezue, eske literaturak mugak Bai, osea, gainditzen bideojokotan, ditu eta bideojokoetan ere... bai, ointxe barkatu hemen hau esanagatik, baina Ez ointxe oso ondo etorri zait. zorionak. Ba, Bai, puntua bai. berarentzat. Bai, Osea, bai. Harry Potterren... Izenak ez dakit, Esan eh? hirugarrena. Ez dakit ba, nik jolastu edo. Esan hirugarrena ez, esan. Ez dakitela. Ez príncipe ez. Hori izan beste bat. Cáliz de fuego edo... Ez hori, ez aurrera goz, bueno. Hori aurrera gozan ikuste. Bueno, Ez Ez dakigu. importa. Ez Ba, bueno, dakigu. ba, esan Nik komentatu. pasadet jokua, Horratzean vale? baten batek igual badaki. Share, subscribe, comment. Hori da. Bueno, venga, hurrengoa. Zein da... Itxoin. Adi, hau zaila da. Zein da Ezekielen apustua? Bueno, apustu nahiko, en fin, Kritikagarria. kritikagarria, Bota, hoxe bota. da Bai, hitza. badaki. Bai, apostua da ea ze mutilek ematen dion lehen da bizi muxu neska bati. Hori da. En fin, oso heteronormatiboa apostu kritikagarri hau, eta, bueno, aposturakoak ez. Ja, bale, tio. Ja, bale. Nahikoa da. Bai. Baina orain Nahikoa da, galdera- Ezekiel, nahikoa da. Ezekiel Baina eta... galdera zein da, Amalia? Benetako galdera zein da? Zein da? Zein da? Nor da Ezekiel? Nor da Nor da Ezekiel, Amalia Zertara zatoz Ezekiel, zer nahi duzu? Ezekiel. Nik ez dakit, eske, karo, bai, ez dut ezagutzen Eske nik. Ezekiel Ez dait iritsi. oso irakurria da gazten artean, eta... Baina, bueno, ikasi dezagun irakurketa kritikoa egiten ere, eta Bai, mesedez, mesedez, bale, euskeraz irakurri behar dugu, Ezekiel ondo, Baina Ezekielek arazo bat dauka. bai, Eta jazta. Seguro bat baino bai, gehiago. bai, Baino hor arazo bat ikusten dugu. bai. Horrelako apostuak ez. Bai. Venga, jarraitzen dugu. Zein da libururik salduena, Crepúsculo edo Canción de Hielo y Fuego? Canción de Hielo y Fuego. Ez que ez dut zabaldu, barkatu aztu zait, baina Bai. Canción de Hielo y Fuego. Ez dakien antzat, Canción de Hielo y Fuego da Juego de Tronosen saga. Bai? Eta, bai, hau men jarriko naiz pixkat en plan asmatu, aurkezle. A ber. Guain Ilaski Serrano naiz. Venga, Eta, guazen ilaski bai. eta datu Kontatu. bat emango dut, eta esango dut, Canción de Hielo y Fuego dala sagarik erosiena edo salduena, beste biren ondoren, jode, nahastu naiz. Bueno, beste bi salduagoak izan diala. Eta bat da Harry Potter, eta bestea El Señor de los Anillos. Bueno, Eta datu honekin... ba ez dago, gaizki. Ja, oera joan gaitezke lasai asko. Bai. Pues ya estaría. Eta, azken bi galderak, azkar. Krepuskuloko Bela vampiro bihurtzen zen azkenean, bai edo ez. Alerta spoiler!
Zer. Bai. Super vampiro. Osa, ez zan vampiro, zan super vampiro. Es que Bai. ja zuria zetorren de serie. Osea, Bela zuria zetorren, orduan ja Eta ez zuen- pixkat tiesa. Pixkat ola Bai. zurruna. Vampiro izan gabe ja bazan Hotza. nahiko vampiro. bai. Eta orduan ba. Izango zan vampiro, baina super vampiro. Bai, baina hori baino fuertagoa da Jacobekin Claro. bizitako egoera guztia. Post-vampirismo. Nik uste dut Bai. fuertagoa zala Renesme. Horregatik. Renesme, Renesme esan eh, dezagun da Belaren eta Eduarren alaba. claro. Alaba robotiko Itxusia oso. marrazki bat, ez dago aktore. Ematezun El Juego del Calamar, oain ikusten dunak seriea, ematezun horko pampiña. Eta, bueno, eske hor Jacoben plot twist bat gertatzen da Jacobekin eta Renesmerekin. Bueno, es que... Hori ja, ba, ez dugu desperatuko. Egia da, Ba, hori ja- egia da. hori ja Bueno, utziko dugu. irakurri. Ez, baina ustezunean kritikagarria den hori ezin dala, ez da, zabaldu, papatean hori gertatzen Hori da. gertatzen da. Bai. Eta orduan da, venga. Hori bai dela Zerbait Ezekiel gehiago. baino okerragoa. Okerragoa. oraindik. Osea, Ezekiel ondo. Ondo. Honekin konparatuta hobeto. Eske konparaketak batzutan. Bai. Inork ez du irabazten batzutan, Ez, baina, eske hori da. Osea, irakurtze duzu Krepuskulo eta beste danak, saga guztia irakurtze duzu eta esatezu, bueno, gauza batzuk ez daude ondo, baina hala ere jarraituko dut. Eta bapatean esatezu, bueno, jazta, bukatuko da guztia. Eta ez hor dago bukaeran, hor, jak. Baina, bueno, ba ondo pasatzen duzu, ez? Bueno, konturatzen zea ba jende horrek arazoa daukala Hori, gaia. eta zuk ez. Eta, bueno, zuk ez. irakurketa ere bada lasaigarria. Bai, ba, bueno, Bai. ba hor, beraien kontuekin, beraien mobidak, tal, Hori da. ikustezu, ba, bueno, ba, Zu sorte on Zorteon bizitzan. bizitzan. Renesme barkatu, sorte on. Gaixua, Sorteon. Renesme gaixua. Eskerrak ez Ja, gearen izena bakarrik Renesme. ez, osea, Eskerrak ez gean Renesme. eske baizenare Hola da. etzan egokien. Ostras, nik Renesme irakurri nunen esan nuen. Asmakizun bat, ez da benetako izen bat, ez Ez dakit, norbait Algo diaboliko, Renesme bali bai. bada barkatu baino. Nire, Ez dut uste. Osea, ja pasagea Daenerys deitzea gure, osea, Bai, jendeak ja ez dago Daenerys modan jartzen dio seme Renesme. alabei, Renesme ez dut uste. Bestela, dakit. Bueno, eta bestela barkatu, baino nire Bueno, ura gehiagi... azkena. Eske Krepuskulok ematen du beste saio bat grabatzeko baino. bihatzegea. Azkena, zer jotzen zuen soinu jolearen semeak? Bueno, Hombre, a ver, galdera zaila, ez da? Ele ez da- esaten zan hori ez ze koloretakoa zan, ez dakin horren zaldi txuria. Bai, hoxe. Ba, Esan dizu txorakikerien oso fana naiz. Bueno, ba, Bueno, soinua esango dugu, ez da? esango dugu. Bai, esango bai. genuke. Zaila zen, Ue. Bueno, hauxe izan dira gure erronkak, animatu zuek ere booktuber izatera, Parte hartu, parte hartu lehiaketan, hitz egin gai hauen inguruan, elkarbanatu, komentatu. bai, Bai, eta irakurri, eta irakurtzeko ez da beti liburua erosi behar. Liburutegi pila daude Gipuzkoan, Oso onak. Bizkaian, Araban, bueno, Euskal Herrian, Euskal Herri osoan, bai, Nafarroan, bai, osea, puntu guztitan, Iparraldean. bai, gure inguruko puntu guztitan liburutegi bikainak topa ditzakegu, eta, bueno, bertan beti ere, bueno, ba, liburu ugari topatuko ditugu, Eta kontuan hartu, ze ez gogoratzen, liburutegi batean ez badago liburu bat eskatu daiteke. egia da. eskatu. Eta Eskatu. pazientzia dukita iristen dira. Bai, eta iristen dira gaina oso jatorrak dira, Bai. bertan lana egiten dutenak, eta beti daude presto, Bai, liburu gure zailei zerbitzura, eskerrik bai. asko. Gure zerbitzura. mila esker eta Gure zerbitzura pazientziagatik. bomberoak eta Eta, bueno, beste jende bat, baino gehiago. liburuzainak. Baina liburu zainak hor beti top, beti Bai, top, topean. beti topen. Oso ondo, ba, hauxe izan da, eskerrik asko tabakalerari, bertan gabiltzalako grabatzen, eskerrik asko sutan bangeko lagunei, eta, bueno, ba, Bueno, Eta Galtzagorri Intzari eta elkartea, Galtzagorriri. Galtzagorri Elkartea. elkartea, beti hor, Hori da. Galtzagorri. eta Ta, ba, hoxen eman placer like bat. eta arpidetu. Bueno, aio. bum, bum. Bum.